kaixo, Txorientarrok, Zigor Iturrieta, Patrizia Biteli, betiko errezetak. Eta asteazkenean gainera niri gustatzen gategun honek ze batzutan badia hitzak isa errezeta berrixak deskubritzeko. Bueno, gure lagun katalanen errezeta bat ekartzen dut gaurkuan, nik enauena ezagutzen panadon izenekoa, panadons. Bi horako empanadia batzuk ziazerbakin eta fruitu lehorrekin beteta, gaina ikuste dituzu hor nere etxaiak. Zu etxaiak ez ni harrituta geratu naiz, mazpasak ikusi ditudanean eta esan doi, epa, a ber, ordunaldiak ondo indion, da, aldatzen dago ordunaldiak, eta... Baina, gero zela nibiliko zalan, hilarra moden, eze, betegarrixan barruan doiaz. Beraz, zingo ditut hor alde batera utzi, baina nik uste dut gustako jatela, ze beste osagaiak bai, goxua die, eta hone di, olako empanadia batzuk, antipikoa dienak, eta olako egunek, uste dozko aukera, errezeta berrixak deskubritzeko. Zuk zekarri duzu gaurkoan? Nik atzo aurreatu nizuen postre bat ingo nizuela, baina ostiral honetan Izaskun Moianon eskaria daukagu, eta beretzako ondo jungo zen zerbait neukan pentsauta gaurko. Orduan ingo dudana hartu dut, liburu bat, eta endibia entzalada bat aurkitu dut. Eta endibia sartuko ditu entzalada, nolan pixaga gazta urdina, laranja, olako ospin olio berezi bat ingo diogu. Orduan dultzea barikurako utziko zu. Bai, barikurako utziko, ze Izaskunek eskatigu zerbait gazia eta zerbait gozoa. Eta zu gazia egin, da nik gozoa ingo diot. Vale, perfecto. Bueno, gaur orduan bi gazi. Gaur astea gazi hasten dugu. Eta, bueno, atzo hasi gauen. Eta errezeta holaxe joango da. Legamia urepelian desegingo eta olixua bota. Irinakin eta gatzakin nahasi da orea landuko. Ordu betez giro temperaturan egoten utziko eta negua bada labe onduan. Berakatza da tipula erregosi, gorritu arte, bitardian ziazerbak julianan ebaki eta gehitxu bigundu arte. Pinasiak era mazpasak sartaginera bota, gatzakin eta piperbeltzakin ondu eta betegarria prest. Hori epeltzen utziko eta gero orea lausatetan banatu, zati bakoitza luzetara zabaldu, betegarriakin bete eta empanadeia bat izango bazan bezala itxi. 10 minutuz 180 graduta labian erre eta jan. Berez hori da asuma, itxeko lehengo ore bat eta gero betegarrixa. Orduan, bueno, ni betegarrixakin hasiko naz. Ez eta gero horiak ordu bat bide dauen, etxeko lanak bakizu. Bete itxe itxugula. Berez, betegarrixa itxendan bitartean, egin gau gero. Bueno, ezaera zarrak bakizu nola esaten duen, ez? Zelan? Ez bakarrik Galizian egiten dituzte empanadiak, o ez dituzte bakarrik Galizian empanadiak egiten, ez da holan esan bat, bueno, asmatu indut, azkenean empanatzeko bat empanadia bat ingo du, baina bakarrik Galizian ez daudela. Egia da, ingo dugun orea, nik ore berdin hau, neurri ezberdinekin, baina pizza egiteko, pizza orea, azkenean zer da, gureak eramango duen berdina. Irina, legamia, ura eta oliba olioa. Berdina. Eta hau ere, gure txan pizzak egiten dugu moduan, altzatzen utziko. Orduan, empanadia, kaltzonea deitu alko geneak hone? Igual, ez? Mediterraneotik hori igual, Italiatik norbait itxasontzien joan, Katalunia aldera da, ekarriko zauen errezeta hau, ez dakigu, baina, egia da, antzekotasunak baditxula. Hori bai, betegarria oso katalana da. Ziazerba, pinasiak eta mazpasak oso katalanan zerbait da, beraien errezeta pila batetan ikusiko dituzue 3 osagai horiek, eta lasai, ez da zetan horrela egin behar bakarrik, aukera dago, badaude, hauek gozoan ere badaude batzuk sagar konpotarekin beteak, badaude urdai azpiko egosi eta gaztarekin eta olakoan beteak, orduan, hau beti izaten duguna, da pixkatolan aprobetxamenduko errezeta bat, ez? Zein, ore hau behin inda daukagura, barruan sartu aldiogu gustuko edozer. Etxean eskuragarri daukazuen edozer, hori bai, komenia pixkat kozinatzia, lehenago kozinatzia, ze barruan ez zindu, Patrik ingo moan, hemen kipulata dana errego zingo du lehenko, eta ero betegarrian, azkenean labean, 10 minutu besterik ez ditu eramango, ez dugu holan, oi asko izter bat hor gordinik hor barruan sartuko. Ez da kozinauko, eta... hori da, hartu, papar bat izterrak hartu, salteatu pixka bat, eta gero olako betegarri bat nahi duzu egiten duzu, eta hori barruan sartu, eta ero azkenean da, garai batean hauek empanaia esmatu ziren, janari alde batetik bestera eraman alizateko modu, bere zorroan, bere poltsatxoan eramateko modu bat, gaina oso energetikoa zan zerbait, plater bakarra jatekoa zana, ez? Ze hor jaten zenituen,
bueno, hidratoak, barazkiak eta proteina, batian, bum! Gehiago ez da behar. Eta horrekin, segi. Komenta bizan duguna, ez? Badauzela olako ontzi batzuk, mandarinak eta bananak gordetzeko eta ez duzu. Ze zentzu dauka, eurak euren oskolian doiaz, ja? Barri, hori, azala zertako daukate. Bai. Eta, ni hor, ikusten duanean, eskolan ikusi nuen, batik. Banana bat eramateko, olako plastikozko zorro bat. Gaina, bananean itxura zeukala, eta ni, jo. Hor bakizu, jendia badagoela be, apurtxe bat eskrupulosua da nalan, usainen dako da holan, ez? Orduan igual motxilian sartu, hori akordatzen azni ikastorera joaten ginenean, eta patixo orduan norbaitxek baseuskan mandarinak edo, gero motxila osua mandarina usainekin. Eta ze ondo. Eta ze ondo, ze ona. Bueno, bananak horren usaiek ez dizu ematen. Kontu da, a ber, hone gaina bali errezeta ona da, nola deitzen da gaur moderno eraz hori, aztego, zu gaian esan dozu inoz, azte guztirako jana prestatzea. Batch cookina. Batch cookina, hau da. Etxean, askotan izan dugura, babarronak gain eta 3 lagun eta gero izoz gaiuan. Bueno, honek egin alduzu, behin orea hau egiten duzuenean, guk etxean pizza egiten duanean, nik normalean daukat neurri batzuk erabiltzen ditut, non 2 pizza ederra ateratzen dira. Orduan egiten duana da, erdia hartu, gero bildu egiten dut plastikoan, eta izoz gaiuan gordetzen dut. Honekin berdina duzue. Betegarria hartu, egin betegarria, eta gero botxatxoetan, nanoako razioetan, gorde, izoz gaiuan sartu, eta orearekin berdina. Ein orea, 2 panadon zeiteko neurrian gero bildu, eta izoz gaiuan gorde, eta gero behar duzuenean. Atera ordu bete lehenago, utzi, desizosten, eta prozedura berdina. Luzatu, bete, eta labian, 10-12 minutuan egiten. Gainera, zigor, badauz gauza batzuk ondo izosten da benak. Ze badauz beste batzuk, igual patata dauken gixatuak, eta horrek niri behintzat eskatela gustaten. Baina oreak, irinak, ogiak, olako pizza oreak eta horrek, pasada bat. Eta gaurko errezeta ez dugu aipatu, baina, gaurko errezeta, lehen izaten genituen, hasta lehen barazki jaldeak gero, hemen, gaur egingo dugun hau, erabat veganoa da, eta nirea barazki jaleen dako aukerakoa ze gazta bakarrik sartuko dio, eta gaina gazta espadu nahi, kendu inaldu gaurko menua, alternatibo bat ero izan daiteke, barazki jaleen dako, eta hau, bada ez, gaur egun, hor dago, zenbaki potoloa da, baina 34.000 milioi animalia hasten dira urtero gizakian konsumorako. 34.000 milioi? Bai. Ostras. Animalitxo, hoi asko etxerria, behiak, untxiak, arraina, danetik. Gehienak oi askoa gainera, ez? Hori, zenbaki hor dago, gehien jaten den animale mundu guztian zehar, ze batzuk, oi askoa bada bat, Danian jaten dala. Ze Indian beia ero ez dituzte jaten. Gero, untxiak eta beste nun ez dituzte jaten. Untxia erresuma batuen ero uste dut horrezaiela. Musulmanek txarreixa ez dabe jaten. Hori da. Orduan, nik uste dut, oi asko dala gehien jaten dana. Hau, ez da oso eramangarria esan dezago. Gaina gure osasun, gaur egun aragi gehiegi jaten dala ere, badakigu. Eta orduan, hori osasunantzako, ez munduaren osasunantzako, ez gure osasunantzako, ez da ona. Orduan, gero eta ikerketa gehiago da, nuen esaten dan, barazki gehiago sartu beharko genituzkela gure dieta. Eta hor, Patri, konturatuko zinen moduan, gero eta eskaintza zabalagoa dago, denda eta supermerkatu guztietan, barazki jaleenen dako, barazkian oinarritutako, gero eta gauzak gehiago daudela, Horrek ez duela esan nahi, osasuntxua direnik denak. Ze horre ere badaude ultraprozesatuak ere mundu horretan sartu dira, eta horre ere jakin egin behar da, bere izten hori da. Bat ez bestea, hemen erdi bidean geratzea onena. Nik ezagutzen lagun bat, veganoa dela, eta adibidez honek aietak, baltzak eta txurixa dienak, horre veganoa dira, Gaina jarriko dizute, ez? Veganoa dira. Veganoa dira, orduan, berako saltzeko, hor jateitxula, olako 6, eta gero olako zuku bat, eta gero, olako ultraprozesatu bai pila bat. Beraz, veganoa edo vegetarioa izatea, ez da sinonimoa osasuntxu izatea. Baina, empanadilla honek, veganoa dira.
Esan dizut, veganoa dira, erabat, euneko veganoa dira. Euneko veganoak? Bai, gurinara erabiliko bazaio, baina oliba olia erabiliko duzunez. Edo txerrigantza, baina ez. Eta garai batean txerrigantza erabiliko zuten, baina ez gure. Eta osasuntxua dire, bai, ze gainera labian ingo ditugu, da olixo gutxi eramaten dabe. Beraz, hementxe betegarrixakin goiaz, eta zia zerba, holan Juliana eran, edo, bueno, zati txikillotan mostuta joango gara gehitzen, holan betegarrixa, presatzen joateko. Oso, ondo. Bueno, hori esan, Alemanian debekatu izuten, baina bakizue hemen hor daudela, ez? Saltxitxa veganoak, hamburguesa veganoak. Alemanian, saltxitxa bat deitzen bat, ezin diozue zerbait veganoai, saltxitxa ezin zaio deitu, luz. Itxura baldin badauko. Deitu behar diezu, ez dakit, biribilki veganoa, ero danalakoa, ero tofu biribilkia. Tofu saltxitxa ezin zaio deitu. Bai, hori hemen esneak ingertatzen dana, ez? Edari vegetala dela, esnea baino. Bai, eta hor, bat zegoen marka bat, non jartzen zuen handian, ez da esnea. Bai. Eta ja jendea hartu da, nahi gabe, esnea irakurtzen zuen, handian da, hartu egiten zuen da. Hor, egia da trampak ganean daudela, eta, bueno, batzutan denbora hartu behar dugula. Hala ere, gu, haragiaren kontrez gaude, inundik inora ere, neurrian eta kalitate honekoa. Eta kalitatea. Ze hor ere, betikoa, bueno, gure harategira, haragian, bertan indako haragibola batzuk, ero haragi xeatua eta gero guk egin, ero bertako saltxitxak, ero bertako solomua eta, bueno, bai, jan, baina neurrian. Ze egia da gaur egun, gure gurasoek, gabezi hori sentitu zituzen, nik nera ikikei da zenbat aldi zentzutenien, okela noizian ben jaten zala, eta eltzekoa babarrunak eta hori egunero jaten ziela, eta gaur egun, kontrara, egunero jaten dugu haragia, eta hori ez da osasuntxua ez da ere. Gainera, zigor, esan dugu, ontxe modan dauen, balen izan ziren, light, produktu lightak, ontxe proteinak indana, da, karo, haragixak proteina daukanez, jendeak haragixa sartzen dau, hor egunero, baina proteinak bai, vegetalak izan daike, eta azkenean lekaliak proteina die. Ez gara jongo, danak omen aipatu izan du, seitana, tofua, eta horrek ez, sojaren jatorrizkoak erabili izan ditugu hemen, eta horiek, baina horretara jun behar bari. Babarruna, gure babarruna betikoak, gorriak eta zuriak. Proteina iturri oso interesgarria dira, zuntza dauzkate, burnia, txitsirioak, garbantzuak, garbantzuak daukate, haragi batzuek baino proteina gehiago dauzkate. Eskuragarri ditugunak, oso osasuntxuak. Horre, astean, 2 aldiz, goiarakoa etxean jan beharko genuke, eta hortara bueltatu behar gara. Lehen egunero zegoena, egunero bezala, egunero ez da ezerrona, baina hor da euskazu garbantzuak. Ilarrak ere oso interesgarria dira. Ilar lehorrak daude, gero horiek hidratatu, eta horiekin hainbat eta hainbat errezeta inalditugu. Eta hor, beste aukera bat daukazue, non proteina, kalitatezko proteinak eta sartzen dituzue, aminoazidoekin, eta gaina badakizue hori, gero arrozarekin nazten badugu, dilistak, garbantzuak gero edozer, arrozarekin nazten baditugu, proteina oso bat lortzen dugula. Eta hori, nik txikitatik ezagutu izan du, nik gure izeban etxean beti dilistak arrozarekin jaten genituen. Hau zeretako, eta ez dakit egiten zalden gare batean, tripa betetzeko, ero base egitelako, horrekin, zerbait kalitatezkoa sartzen eginela gure gorbutzen. Nik uste dut deixetako izango dara. Bai, norbait probaen konzuen, eta zago, honekin atxurrai beste energi batekin ematen diot, eta segingo du, venga, urrengoen ere, dilistak, arrozari. Bueno, hementxe dauzkau zia zerbak tipularekin eta berakatzakin. Eta gatzapurtxe bat bai, bota hotzau. Orduan, ontxe, hementxe, pinaziak, geitxuko ditugu. Beste frutu lehorren bat ere, nahi izan ezkero, ez? Bai, pinaziak ez baitxu aurkitzen, adibidez ur batzuk olan ondo txikituta, edo danadako. Eta maazpasak, geitxuko ditugu olako eskukada bat bai. Honek, nahi bauzu, sobran dauz? Baina, bat bakarrik? Neurri, hemen, osagai... Nik osagaiak gaur jarri ditugu lehen neurrian, biteli, baina honekin ikusi zu, eskatzen dizu gutxi. Eskatzen dizuna, bota berda, Bai, eta lehenko gunean gainera, egin hauen urdai azpikoakin, entzaladia errusiarra junean solea gantzat. Bai. Eta orduan, inauen beretzako entxalada da urdai azpikoa jarri naren hemen 50 gramo, da gero hor taldeantzako 50 gramo. Orduan, maazpaxandako berdina egin jot. Hemen, eskukada bat, da gero beste eskukada bat,
Bueno, banatzen joateko. Ia zer desagertzen den lehen hau, ez? Ez da geni jango dute. Bueno, ba... Betegarri zigor, bai, esan, bota. bagarik, prest dauela, eta orduan, gero, karo, koiarak jarteko horian barruan, bie dugu epel. Berez, utziko dugu hor. Tarako zut igualde plater batera Vale. joteko pixat. Hori da. Betxo, hemen zabalduko. Hala, Eta holaxe, hobeto. Eta bilartian joango naz, orea prestatzen. Lehen zigorrak esan daben bezala, azkenean orea da oso antzerakoa pizza ingo gaben bezala. Orduan, baukau, ura epela, ur epelian disolbatuko dugu legamia, eta joango gara. Hemen txebi erritxut, betxu pixua jarriko, 125 mililitro, Vale. bueno, gramo, ur bide ditxut. Irrogei. Hor, sukalderi gramoka gustatzen zaigu, dena gramoka, han guk sukaldetan da izaten ditugun errezetak eta dena gramoka, hemen, izan dizu behin baino gehiagotan, baina gramoka jarrita pixuarekin, ez da ibili behar beste edalontzi bat horre mililitroak eta nortzen. Gramoka, errezetak egin. Eta hemen legamia. Legamia freskoa, guk normalian, hemen txorin eraditzen dugu, hau, datorrena karratutxotan, oskaiutan, eta hori desegin itxen da. Hau da, ogi gintzakoa. Freskoa bebai bada, baina etortzen da liofilizatua bezala. Beraz hemen, 125 mililitro ur. Daukau bebai, sobre bat legamiana. 250 gramo irin, eta 25 mililitro olio. Beraz hau, bueno, balandu ingo, lehengo egurezko koiara batekin, ontsa hor erabideo beste bat hartzera noia, eta gero eskubakin horea landuko. Behitu, lehen, babarrunak aipatu ditudan ontan, oin modan dauen, eta nik nuen ezagutzen, eskuzuria. Eskusuri babarren altramuz deitzen da. Bai, horrek Andaluzian da pia. Hori oso proteina interesgarria dela, gero eta gehiago erabiltzen direla olako hamburgesak eta gaur egun eta saltzen dituztenak eta olakoak. Eta, bueno, hemen... Holan deitzen dira, erderaz. Erderaz altramuzako holan deitzen dira. Bai, kortxo da. Txotxo. Txotxitos. Kortxo irakorri dut. Gara, ez genik honek eta kortxo krasea indotzu. Bai, kortxo ez, alese beti olako zerbait, bai, kortxo ogia, hori no gaiztu jaten inork ez dakizer, olakoak, eta nik enekin holan deitze zitzen. Bai, billo, txotxo. Bai, oso interesgarria den beste proteina bat, eta zuntzak eta mineralak eta dituena, eta modan dagoela. Nutrizionalki interesgarria. Hori da. Gero eta dauzkau tempea, hemen erabilizan ditugu olakoak, soja, hau testurizatu hotza lehorra dagoena, horrekin nina aldugula olako boloinesa gozo askoak, eta hori nire kuadriako izartu nien, ez duten nabaritu sojarekin indar zegoela. Oso goxua geratzen den zerbait. Kuadriakoak erabiltze dituzu lan esperimentu bezala, marmitakoa algakin. Hemen ingen tofuarekin, marmitakoa tofuarena, hori da. Da lehenengo kuadriako egin zotazua. Eta oso goxua. Eta pesten batzuk, hemen indizu froga, eta ero kuadriara eraman ditut. Eta kuadrien jarraitzen duzu, ez dutzu kuadriatik bota, beraz, señale ona. Bai, ero asko maiten dute, ero ez da, ero kuadrian laguntzak ematen dizkieten niri aguantatzearen. Ez da, kitzeati da, baina, bueno. Kontua, oin, barazkika jale kontuekin da gaudela, Probeg erakundea sortu dela, eta honen laguntzen du garatzen kalitatezko produktu veganoei eta laguntzak eta ematen ari dan erakunde bada, ez? Orduan, ikusi da, behar badagoela, eta gainera jenteak gero eta gehiago hartzen duena, eta honek antolatzen du, urrian izan zen Barcelona, eta Ales egon zen, feria hortan. Hau da, Begi World, Europan, eta iten da, herrialde ezberdinetan, eta Barcelonan urrian egon zen. Eta Ales ez da izegatik, kasualidades Barcelonetan zegoen, eta feria ikusi zuen, sartu zala. Kasualidades ez, bertara joan zen, de propio. Ez uste bertara, baina handi zebilela, eta dastatu zituela gauzatu, eta esatu, nio? Erosteko gogoa eman zidan? Zigor, betxu. Hementxe, orea lantzen badugu apurtxo bat, lixu geratuko da, eta gero ordu baten ostian, betxu, bikoiztu ingo da tamainan, beraz, altzatuko da, eta hau da, erabili biduguna gure empanadiak eta itxeko. Berez, hau, lauzatitan moztuko, zabalduko barrabola batekin, eta gero izango da, betegarrixakin bete, da, olako, empanadiak itxeko. Oso ondo. Aran baiara esautzen duzu?
Bai, Pirineotan, bai. Toki lasaia, Politxa. estresetik ies egiteko. Bai, nian urte erdi honi zen lanean, jatetxe batean, eta gainera hortaz gain, bueno, eno esaten urtero, baina 3-4 urtetan joan gara bizikletan ibiltzenan, gero udan behin baino gehiagotan joan izan gara. Bueno, toki ikusgarria, gainera Euskal Herritik 3-4 ordutan Frantziatik joan da, Pirineoetatik, 3-4 ordutan sartzen zarelaan, eta eskaintza zabalak, mendiak, erreka garbiak. Nik enekiena Les herrian, Les, L-E-S, hor, aztegi bat zegoena gaizkata, gaizkata da esturioia. Hau da, kabiarra ateratzen den arraina, ez? Eta honen dauka izena nakari, deitzen da zurioi honen kabiar berezia, eta aukera daukazu, hor, biaian badao denda bat, zeinek aukeran ematen du, holan, bizitak idatu bat eiteko, ekusteko aztegia nola diraen, honi hauei arrautzak udaberrian eta udazkenean hartzen dituzte, eta presioak oso eskuragarriak dira, Merke, ez? Merke, baitu, daukazu normala. 3 mota, dastatzeko aukera ematen dizute. 3 mota daukazu. Bat da, normala. Hau da, 30 gramok balio dizkizu 65 euro. Oso ondo. Bai, kiloa 2.000 euro. Gero dau, urrengoa, premiuna. Honek balio dizu 30 gramok 80 euro. Hau da, 2.500 kiloa. Baina ez da zetan kilok erosi behar, nahi dut esan gu, nahiz eta bizkaitarrak izan, ara juten ganean, 30 gramokin nahikoa da. Eta gero daukazu hau gorengoa, ez? Eta gorengoa da, 30 gramok balio ditu 110 euro. Ni basikoakin ondo nahi, Baina, bueno, a ber, hemen ideiak, Gabonetako janarietarako eta, zeinek ez du nahi. Bueno, kata hauetan, ez da gizu ginealko zen duen, kabiar oso tipikoa da bozkarekin eta zerbitzatzea. Ontxez. Eta ni bestela ere, Nik aukera emate dizute kaba, ero bozkarekin noski, Katalunian gauden honetan, kaba ere sartzen dute, baina egia da, nik entzun du behin honetan, kabiarra bozkarekin hartu gara. Zutzako bozka eta nik kabiarra jango. Nik kasu honetan, ura edo garagardo 0-0akin hartukot, edo atzo komentatzen ginuna, alkohol bariko arduakin, honek panadonsak, orduan honek bitxu. Zati luzen gata nau mosten, gero koiarakada bat, holan, erdixan jarri, eta di, empanadia batzu, baina luzen gardienak, bitxu. Hemen eio bat. Orduan, nik ikusita daukat olakoa, baina holan, plup bilduta, eta holan, ogitarteko bat izango bazan moduan. Luze-luzia, holan indakoa. Nik, hauekin kabiarra nik enbako zer daukadan, bizari. Claro, kabiarra hauan sartzen duzunean, zer da? Itxaso zaporia, kristona, gazia, holan, testura hori arrautzak agoan, ahosapaian kontra apurtzen dituzunean, baina, ni dakidala, aran baiaran itxasorik ez daukate. Aztegia urgozoana da. Hau da, orduan, gazia gote dira. Hori duda, sartu zaitango, kabiar hori izango da esperdina. Bai, zupentzen da oso? Ez dakit. Baina, azkenean urgozotan bebai bada usarrainak da bauki bebai arrain zaporia. Arrain zaporia bai, baina gazi puntu hori itxasoana, itxaso koiarakada bat agoan, kabiarra da, itxaso koiarakada bat agoan sartzea, baina gero, pluf, hor burruia apurtu iten diela arrautza horiek, ez? Orduan, ez dakit, hau da, izango da espezia, ezberdina izango da, erogatza botako jote? Bate daki. Ez dakit, kontua da, pasterizatu gabea direla, dala ekologikoan dala egiten dute, eta, horren arabera presioak gora ero bera egiten dute, baina, aukera hor daukazue, joan zaitezte horre aran baiarara, eta gero kontau, mesedez. Kontau, olako gauza guri gustatzen izkizu jakitea, eta ez dakit. Politxa, eta interesgarri xari. Bai, a ber, egia da, honek esturioiak ero itxasuan bizi dira, baina gero arrautzak ibaian jartzen dituzte, baina hauek anastegietan dauzkat, ez dut ustek ere jarriko dituztenik arrautza jartzera bieiara, ez? Eta egu, informauko gara, baina... Bestela presioa normala da, dan, Dan garestixa. Bai, erresta baten dako, ez dutzu eguran gure hitza emoten. Baina, ikertuko dugula, bai. Hori esan da, egunerokora gatoz, bakizu ortengo ITV maratoiak, bizitza osasuntxu eta zoriontsuaren alde egiten duela,
Eta gainera, luze bizi behar gara, baina kalitate onarekin. Eta horren ikerkuntzarako joango da dirua batzen den diru guztia, eta badakizue, hor azpian daukazue aukera zuen doaitza egiteko nahi baduzue, eta ez baduzue nahi, ez zaitezte joan behintzat, segi gurekin, ze oin gure panadonzak dastatu behar ditugu, eta gero endibiekin, horrelako ensalada errez eta goxo bat emar du. Bai, gaur, gatoz. Zer eskaini badaukagu. Gatoz barazki sale, eta barazki jale. Beraz? Hori ere jaten dugulako. Bai. Seguri hauek jarriko bat zizkiduten, ez dakit, txerri masel mamurtu batzuekin beteta ere, jango benituzke, udanetatik. Eta bete garrisa sobratzen dana, jango tortillatxo baten. Baita, bitu. Eta granada batzuk hemen, maspasak beharrean, bitele? Bai. Azkenean nahi duguna zerbait gozoa sartzea horragoan, da prus, eitea, ez? Zugatik, zugan bentsatutan esaten dut, Eskertzen dut, baiteko. Eskerrik asko. Hemen jarriko labeko papera, labeko erretiluan. Jarriko itxugu honek, eta honek ez da bihar, ez arrautzarik, margotu gabe, ez horixorik, ez ezebez. Holan joaten die, lehen esan dugun bezala, kaltzone batzuk izango bazien moduan, edo pizza batzuk, honek joango die. 10 minutuan labian, eta segitxun etorriko gara, dastatzera, bai, garrantzitsua dela. Hori da. Biteli, gure lankide batek behar da opor batzu behar dauz, Bai. Bai, Bueno, asteburua hurbil dau. Hori da. Baina aurrena hemen, asteburu etorriko da. Eta presarik, etorriko da asteburua. Aurrena osa baiak erre behar ditugu. Erreko ditugu, bai. Bueno, hemen txauz, gure empanadiak, igual itzen dutena. Erditxe moztu ikusteko barrokoa. Eta hola maspasak eskibatu alizateko. Izan gaiztua. Betxu zan geratzen dien, honek erretzen daue. Baina, betxu horea, nogixa izango bezan bezala ja inja, eta barruko bete garrixa. Zer zaukotzu berbaitxeko gau, osten da mitartien apur bat? Ez, gure karri dut, bako izan dago. Ordan, izango funtzioa hausartu. Maridagia, ez? Ez, oina adinekoak eta eite maratoia dontan, badakizue, ikerketatzuk atara dira, lana, pisuarekin lan egitea, gimnasioan eta, euneko 20ko hobekuntzak eta jenteak erorketei eta ekiditeko jende helduarekin indituzte frogak, 30 urtetik orakoekin, eta, hori esatean eukala bakarrik, gero eta jende gehiago, eta egia da nire, noizean behin gimnasiora joan izan naiz azkenaren gauza rekuperatzeko, neukoen golpe bat, eta gero eta jende heldu gehiago ikusi dut, hori, baiango begiraleak eta begiratuta, polikiroldegietan eta egoten direnakin, indar lana eta lantzen, eta kriston onura, jente oso gustura eta bueltatzen direnak, eta ez da, zerbait izango da, orduan, 10 urte barru honi hasiko nahi zuten, oindik ez, Indarra garrantzitsua da eta muskuloa garatzia bebai, eta ondo jatia. Beraz, hemendik dana sustatzen dugu, eta aurkezten dut dugu gure panadonsak. Izena doka polita, panadons. Panadon. Ia ba. Hoi dartekoa, bero. Gaztapizka barruen izango basan, bai? Eta aragi pixatu apurtxo bat, eta... Ez, tradizioa jarraitzen behar dira. Baina, batzuk aldatzen diete moduan, maspasa gutxo bota ero gehiago, gaztapizka bota. Baina, ez, oso goxua dago benetan, Gazta zuk ekarri oso, ez? Gazta urdina. Eta horrekin, handi bihatzu. Hori da. Endibia entzalada, eta txorienen behin baina gehiagotan errepikatu duen moduan, entzalada bakarrik ez dira letxuga eta tomatia da. Gauza gehiago bota ditu, eta tartean endibiak. Orduan, klasiko handi bada, endibiako lan gazta urdinero intxaurrakin ere oso ondo geratzen dira. Guk ingo diguna gaur ospino olio berezi bat, eta gero gainera, aukeran jarri dute, laranja nahi izan ezkero, botaldio. Ez baduzue nahi, ez. Eiteko modua oso erreza, horrela.
endibiei zurtoina moztu, hostoak atera, gopor batean jarri eta uretan garbitu. Pixka bat lehortu eta jarraian ospinolio bat ingo du. Horretako olioa eta ospina hasiko ditu eta horri koiadakada bat jogur gehituko digu, beste bat esne gain eta ondo hasiko du. Limoi tanta batzuk gehitu eta hau endibiei gainetik botako digu. Platerean jarri endibiak, gazta urrin atal batzuk gainetik jarri eta nahi izan ezkero laranja pixkat eta intxaur batzuk. Orduan, hauek garbitu ingo ditu endibiak, eta ohitura hartu pixkat dana garbitzeko, barazkiak eta, esango, barruko hostoetara garbi ongo dira. Nik kanpokoak kendu ditut, eta besteak uretatik pasatzeak kalterik ez. Orduan ningo ditugu bat. Eta ningo ditugu, eta asmoa da, hauek atera, garbitu, eta gero ospinolioarekin, dena batera, gero bota beharrean ospinolioa banetik, denak ondo zikindu, busti eta zaporia denak endibia guztiak hartzeko. Eta gero, ingo duguna da, gainetik botako dugu, gazta, laranja, iazak kombinazioa, laranja eta gazta urdinana, brutala da. Goxo, nik justo gazta urdina igual ezin izango jan, baina endibiak oso nadie aurdunaldirako, ze die oso aberatsak azido folikoan. Badakitzu, aurdun zeuzenean, ematen zuela olako pastiak azido folikoana, eta honek naturalki badaukie pila bat. Gainera, zuntza daukie, A vitamina, beta-karotenoa, C vitamina, beraz, nutrizionalki oso interesgarrixak, eta gainera, isa beti gordinik jaten die endibiak, ez? Eta osasun munduko erakundeak esaten dau, behintzat egunean behin, barazki bat gordina janbia dela, bai ala bai. Beraz, bai, entzalada baten, edo holaxe aldamenean guarnizio bezala osto batzuk edo, beti, ondo etorten die, osasunerako. Eta gaina eskuragarri ditugu, egia da, oin daude, oin badauz sasoian, baina urte guztian izaten ditugu endibiak eskuragarri. Orduan, aukera bat daukasuela, beste entzalada ezberdin bat iteko, eta hau ere, nahi izan ezkero txukun, egun hauetan gabonei behira ideiak emango izkizu. Hau nahiak egiten zuen, hartu eta panaka, betegarria laranja eta gazta urdin atal batzuk, gero olio tanta pixka bat bakarrik gainetik, eta listo, horrela platerean jartzen zituen. Horako itxasontzitxo batzu hori eta ero mokaduko jateko. Hori bikain geratzen da. Nik erangizena zigor, da endibia eta eskarola familia berdinekoak direla. Biak die, asterazeoen familikoak. Asterazeoen familikoak. Hor izena. Bai, eta txikorium generokoak. Vale. De hecho, txikoria badakit, nik bai, eskarolakin harreman dugu nuke, baina endibiekin ez. Ja, endibiekin ez. Eta gainera nik entzun dut, irakurri dut, entzun, ez dut inobezi entzun, endibiai deitzen jakola, eskarolai deitzen jakola, endibia kiribildua. Hori sekul ez dut entzun. Nik besta. Aurren egoaldia. Ez, pentsatzen hagen gehiago eskarola izango zara, letxuga eta familikoa. Eta hau, desberdina izango zala. Baina, antza familia berekoa die, eta jendiak, ez ditxula hainbeste bereizten. Ez que nik, letxuga eta eskarolak ondo bereizten ditut. Baina endibiak eta eskarolak horri biltzen ez dudan eskerrak, ez dakit, paketetan etortzen bada irakurriten ditu dala zer da. Zigor, gidoia irakurriko zut, esaldi. Askotan nahaztu egiten dira antzeko izenak dituztelako. Hala! Endibia eskarola, bai, etikazten dira abiak, bai, onoski, bai. Bueno, ez, oso ondo bere izten diez, izena desberdina daukie, eta itxuraz be, ikusten duzu endibia zelakoa dan, eta eskarola kiskurduna da haundixa. Bixak, die oinarri oso onak entzalada goxo bat prestatzeko. Mehan ikusten dut, aman komunian hori daukiera. Ni legunean endibiak hartzera junta erramu hartu nuen, nahi gabe. Etik azten zalako baita ere. Ze gauza gertatzen diren batzuk. Bueno, zapore leuna daukie da goxua, da egisa da, erabiltzen diela entzaladak itxeko, eta entzala berezixak, ez? Geixau. Bueno, behin baino gehiotan entzuko zenuden oinarrizko ospinolioa, zein dan, ez? Oinarrizko ospinolioa da 3 atal olioarenak, hemen 3 koiarakada olioarena daude, eta bat ospinarena. Hoi izango zen oinarrizkoak. Gero hori batzuk salda gehitzen diote, ardotxuri pixkat, limoi tanta batzuk gehitu aldizkiogu, ziape pixkat. Baina oinarria ospinolio batena, hau, eguneko jatetxeetan dugu, izaten hau biberoi batean, eta gero eskatzen salada hartu, pun, nazi, azkenean banatu iten dira, emulsio batien behar dugu, nazi, eta gero ensalada gainetik botatzen genion. Guk oinarrizko ospinolioni gehituko diogu oin.
jogur koiarakada bat, gehituko dugu esne gaina beste koiarakada bat, eta limoi tanta batzuk. Hau, honek, gatza eta piper beltza botako dugu, ondo naziko du, eta endibiei gainetik botako dugu. Ondo naziko ditu, eta ero ja, jongo, txaurrekin, gaztarekin da, gainerako lizunkerik. Oso ondo. Eta zetote gatzu burura oran hitz joko bat nik endibia esaten badotzut. Bota? Osea, Inbidia, igual. Inbidia. Endibia gehiago dauka inbiditik, eskarolatik baina. Hori da, horrek bai ematen dira, horrek bihitzeko horrek bai. Eta hementxe gidoian gainera, endibia da inbidia hor, nahasi ditu, nik uste dut hor akatxo ortografikoak eta badauzela, baina maixua hundiek bai, akatxo ortografikoak egin izan dituzten. Abai, ni bezala pentsatzen dute. Nik atxiak kendu ingo nituzke denak. Erderazkoa, bueno, B eta V, bakizu irakasle bat ez esan zian, ez? Teknologiako azterketa, ni euskara ikasi nuen dena eta erdera jonitzen da. Eta zigor, azterketa oso ondana da, baina suspenditu inberko nizuko, zeba. Euskeraz dena B-erekin dalako, erderaz dena ez da V-erekin. Claro, logika hori jarraituz dana V-ekin. Nuen, baina nik beren sartuko nuke, endibia berekin iatziko nuen. Justo endibia erderaz V-ekin da. Bueno, horregatik. Zure arazo berdina, Gabriel García Márquezek zaukan, eta bera gainera esaten zauen, H-ak, B-ak eta V-ak letrak kendu ingo zitxula. Eta bizkaitarrak zetak eta eseak bera kenduko genituzke, hortan, bueno, gipuzkoarrak irazitzen dikuzu. Berak esaten zauen ortografia dela gizakiaren izua, eta, bueno, ez zaukala inungo zentzurik. Idaztia gauza bat dela, holan zure sormena da, historia kontatzea gauza bat dela, eta ortografia ondo mantentzea beste bat. Eta antzeko zerbait pasatzen zen Jane Austenekin, Hemingwayekin, Fitzgeraldekin edo Thomas Wolferekin. Hau da, idazten zutenean eskerrak zuzentzai norbait zeukaten gero atzetik irakurtzen zutenak. Hori da. Eta zuzentzen zutena beraiek idatzitakoa. Hori da, akatxo ortografikoa, bueno, itxen zituztela, eta ez dela, bape pasatzen, ez? Eskerrik asko hori esatea. Da, zuri ondo sentitzea. Nik ostiko batzuk ematen dizkiot izte egiten noizean bai. Eta gero, omen dago liburu bat, dala Jersey Andre Hughes-ena, eta dauzka, 40.000 hitzeko esaldi oso bat. Eta hori eleberria bukatzen da. Osea, ez itxun, ez punturik, ez komarik idatzi, liburu osoan. Orduan, da esaldi luze bat. Beraz, bueno, igual zue bai artista xamarra zara. Eta horrek saldu iaben? Horrek saldu iten dago? Saldu zaben, bai? Saldu zitxun liburu bat. Bai, baina hori da nik esaten da, ez? Gaina esango zaben, nobedadia, eta jendeak erosingo zaben. Eta nundak izun nun geratu zaben. Claro, bukaerako puntua bentsat idatzeko zaben, ez? Ero ez. Horrek nahi du esan, to be continue. Batzuk esaten daue, hori, sala apurtxo bat txantxa itxiagatik edo broma bat itxiagatik, originala izatiagatik. Ez da emeka. Ze gauza, jendiak, ze okurrentzia dauzkan, Bueno, gaur, bitu, musu handi bat ini hori. Intxaurra jarriko izkiot, beratik, txak, eta esan dakoa, gero gazta urdina... Baten ez ezik, ez? Baten izan ezik, hori da, bale, gazta urdinik ez, bale. Osa, ingo zu bat berez izan niretako, da inigontzako ez totzazuteko bat intxaur barik? Haizen ditu, alderantz izan, ez izitxuakan intxaurrako. Bale, horrek inigontzako. Venga, eta hola, betetzen jungo gara, oin, gaztataltxo batzuk, eta laraina, ingo duguna da bitu. Hau, erderatik hartuta ero. Bizian, ez? Bizian zuritu izango zan, eta inbar duguna da, ez dutzi behar, atal zuri batez. Hau da, zuria dena kendu inbar diogu, utxora lan labanaren jolasa, eta hor da gozoena, ez? Azkenean atal txuri honek pixkat mingotza da. Hemen dikingo duguna da, atarako izkio, barruko azalak kenduta, beste biru atal, eta horiek laukitxoetan moztu, tak, eta tak. Eta hauek moztuko ditugu, eta hauek ere, barrura
Oso ondo. Eta entzala... Norbait fruta gabe nahi du ekipo, ze hau ja kartara ematen du gauzera hemen, Hau da bufeta, nire amakola ditzen zaren. Da, diristako nahi gustatako lehorrak, bestia likiduak, bestia ez dakize, bestia tipula pasata, bestia tipula satixakin. Azkenian... Gora etortzen nahi dira, hauek. Bai, geixo egize hor. Eta, bueno, saioa bukatzeko, gogoratzeko berriz, EITB maratoiko aurtengo leloa, bizibedi, biziposa, 2025ko leloa, itxeko bizitza, sustatzeko bizitza bat, luzia, eta kalitate honekua batez be. Osasuntxua, bakoitzak bere burua zaintzeko, eta kalitate honeko bizitza eta zahartzaro bat aukitzeko, zahartzaro aktiboa lehen sukzestaz ezinun, indarra egin, gimnasiora, ondo jan, zaindu, Pasiatu lagunekin egon. Lagunekin egon, azkenean bizitza sozialak bai, bauka hor, zerikusi pila bat, alai egoteakin, ondo egoteakin. Beraz, hemen txebutzikotzu dugu informazioa zuen ekarpenak itxeko, eta... Eta zoriontzu izan. Bizitza ondan, eta, irriparra ikian izan behin, batzuei, erreza dela esatea, eta etxe bakoitzan doden egoerak eta, auskalo, ez? Beti ezin dela, ez? Hori, gora beratanak izaten ditugu. Baina, alda moduan horre gestionatu, eta aurrera inbar duela, besterik ez da hola, bizitza honetan. Eta hau netako. Bai, hau gabe. Honi, larina satiba falta zaio. Eta hau izango zen, nik bai komendatzen dizuet, hau, lehenengo ospinoliotan ondo zikintzea, ondo bustitzea, gero hemen, gainetik botako genion da, ez zuen horren beste hartuko. Orduan, hemen daukazue, gure endibia entzalada. Bez, hau holan eskuakin da... Hau eskuakin, holan. Hau nigo mendatzen dut, holan hartu. Eta hemen, kontrastea dauzkagu, larainaren gozoa, gero gazta urdinaren... Garratza bai, larainana. Gazta urdina indartzua, endibia badeko lako mikatz puntu bat, batzuk jartzen dituzte endibia, alberginia bezala katzetan aurrena. Ateratzeko. Baina, bueno. Holan be. Ondo geratzen da, biso jaten. Horia. Lagunok honekin bukatu dira gaurkoak. Bai. Bihar pintxo pote. Eta txorien hemen izango. Beste, bihar zetan nien, eta kontu dira. Agur.